Txigita zaleak egunon dakizuenez, eskolerian maiz erribatiduak jo, antze bat, ohitura bat, hemen Larresoroko herrian, duda izpirik gabe, makila doak jo. Egonen gira hemen, Aintziart Bergara familiarekin, zeniek azken zazpi belanaldi haietan gehiago ez bada makila lantzen duen. Adiskideak hemen gira, altzorez inguratuta. Sekretoa den nolabait gela batean. Plazer dut, beraz, Charles, zurekin izaitea. Hemen historia hasten baita, makilaren historia horrekin hasten da, komprinitu dutan ez. Horrekin hasten da, hau baino leheno, bauzu lan bat iteko. Behozu urtiek eta urtiek pastu, eta koska hortik ito hori dena pikatua. Ah, noski, bai. Eta inahala, susen eman, eta nahi ezen bat inahala izan tarre, ara nola atatzen dien. Ados. Makur. Zuk zuzentzen duzu gero. Eta gero, eta lana izain da, azalak entzen. Hora, hala bilak ala. Labian, azalak entzen. Eta gero, hau ezala, susen zen, hau inahala. Txusen du gado da, baina lagu zala zen, mako ga. Gero, usten du, hemen emaiten dut idortzeko. Hora. Hora. Eta amorra torte behar du, kolore horren atxamiteko. Zen hau ina da, koloria ina da. Kolore emaiten duena gabe. Ados, bai, berez. Ez da, ximiko. Ados, bai. Eta beraz, makila, euskaldunen laguna ibiltzeko, defentsarako ere bai? Biak iten duz, laguntzen eta hemen etzen polizaikatzen. Eta merkatuan saldu alemazuen ahatzia edo behi bat, ertzen zain du eta giratakoan. Bertzak asoin, eh? Erraiten da, makila. Eta egia haute da, makila dela, emak hila. Izugarria da. Bai, eta hoi da hitza. Nik atxeman dutena zaharena, hane txekatut, munduan. Espainian eta Ameriketan eta Afrikan. Eta lehenbizeko arma hori izan da. Horrezko. Marka izan da. Egia. Irurta eta maruen jada eta mailu bat. Aita txekina. Bai, joz gailu gisa. Eta txiki-txikian. Ikusi dut, ene aita lania nahi. Eta ene aita nahi zinean, bazien jarren aitatxi eta aitatxi naitatxi. Bakizu, bi egun urte, berre egun urte, iru egun urte duntan, gue familiak itentu makilak. Eta ni nintzen zaharena, eta iutzen zautan enire behar nuela makiliten aizan. Eta hortako hasi niz makiliten. Pospasei urtetan, hartzen nintzen, hola, mailuak egin, joka, eta aita ikusten nuen ze gauza pulitak iten ziten, eta gustu emaiten zautan arreperak. Eta hene aurrek, gauza bera indiotet, eta ara, izan du gero segida hauetan, neska bat, eta gero goi jarren alaba, gure, eskola hondietan, munduko eskola hondietan emilia da, eta grabazione intentu iziari errak,
Gubaino erraua, koino. Fiertate bat da, zuretako. Ba, izan ez tradizio, edo. Eta mintegian gira, hor mizpilondoak dituzu, ba, aspalditik hemen emanak. Aspalditik, ba. C'est mon grand-père, un aitatxik, qui les a plantés, parce qu'ils avaient toujours peur qu'en forêt, ils aient pas suffisamment de bois. Donc, pour être un peu sûr d'une certaine production, quoi, minimum, il avait planté ici. Gauza bat, hansi behar ez dena, makil bat, et zera... Mispirondos egina dela, mispira duzien ouais, erabiltzen. Ouais. Je pense que mes ancêtres ont essayé sur plusieurs variétés, notamment du noisetier ici. Il y a beaucoup de noisetiers qui poussent très droit et ils ont choisi le néflier parce que c'est un bois qui est très fibreux, qui est dur, qui résiste, qui est souple. Et après, ils ont mis des procédés au point pour l'embellir. Tous les ans, il faut qu'on enlève les petites branches qui poussent, alors ça fait des nœuds. Mais quand on va enlever l'écorce, ça va être très beau. Là, au printemps, on a fait des scarifications avec un instrument. On a fait des dessins et ça blesse l'arbre, la tige dessous. Et quand on va enlever l'écorce, on va voir les scarifications. Eta hemen baizik ez dutzie mispiriondoak edo bertzetoki batzuetan ere bai. On va beaucoup en forêt encore. On va beaucoup en forêt, oui. Ouais, en Béarn. Chut. Hemen ez baita gehiago. Ici c'est très bâti. Ah, voilà. Ouais. Eta orduan, zure kasua ipatu nahi nuke, 1989an Bordalen zira, lanian, banku batean, eta deliberatzen duzu, hunat berrizitea, aitarekin lan egitekotz, zer gertatu da? Zure atxikimendua eta lan horrekilako maitasuna? C'est l'âme basque. C'est l'attachement à Malour, comme je dis. C'est l'attachement à la terre, l'attachement à l'histoire de la famille. Parce que cette histoire ne pouvait pas s'arrêter. Donc, on a envie que ça continue. Ouais, non, mais c'est plus fort que soi. Je sais pas comment expliquer. Ça s'explique pas, hein, rationnellement. Hein, voilà. 2011an UNESCOk ezagutu du zien ogibidea, zien lana izigarria da. On est une petite entreprise, toute petite, dans la campagne, et qu'on soit reconnu pour le travail, et puis c'est la reconnaissance de générations de la famille qui ont travaillé au maquila, chacun amenant sa petite pièce à l'édifice. Eta zuri esker, etxe guntako eta zera zazpigaren belaunaldirat iristen gera, jakin nahi nuke nola pasatzen den komertzio eta mundutik, komertzio ikasketak egin baitzen dituen, lan hartarat, mundu poetiko hartarat. C'est plutôt qu'en fait je suis née dans un atelier et qu'ensuite j'ai voulu voyager, voir d'autres choses. Et en fait cet attrait-là, ce qui était sans doute ancré en moi depuis toute petite, m'a un peu rattrapée quoi. Parisera joan zira eta Bull eskola famatuan ikasi duzu, formakuntza izan duzu eta ikasi duzu izki haien egitea, arte bat hots.
On avait le graveur qui partait à la retraite dans l'entreprise. Donc à cette époque-là, moi, je faisais quelque chose de complètement différent. Et bon, on savait qu'on avait 3 ans pour trouver une solution avec ma mère qui gérait alors l'entreprise. Et en fait, nous, on a une particularité ici, c'est qu'on ne souhaite pas externaliser les savoir-faire. Donc pour nous, c'était soit on arrêtait les initiales, soit on formait quelqu'un. Et en fait, tous les artisans de l'atelier étaient très occupés déjà. Donc moi, j'ai dit, bon, pourquoi pas essayer. Et ça a fonctionné, en fait. Moi, ce que je fais particulièrement la plupart du temps, ce sont des monogrammes. Donc en fait, j'ai ici des exemples que mon professeur à l'école Boulle m'a donné, donc, qui datent du 19e siècle et que je reproduis sur le pommeau. Je vais adapter un petit peu la forme qui est plus ovale là et qu'on va rendre un peu plus ronde sur le pommeau pour que ça s'ajuste mieux. Mais c'est beaucoup du travail de réinterprétation de quelque chose qui est déjà existant. Je ne ferai pas forcément de différence entre aussi la famille et les artisans. C'est un tout, c'est un atelier à un moment précis qui a un style dans le respect de vraiment ces gestes qu'on nous a transmis, de ne pas détériorer ce savoir-faire, de lui faire honneur tout en mettant notre patte à nous. Chaque basque va avoir sa définition du maquila et c'est ça qui est super à l'atelier, c'est qu'on voit certains, pour eux, c'est le maquila d'honneur ou sinon rien. Pour d'autres, justement, c'est le pomocorn, c'est celui qu'Aitachi a toujours eu à la maison et donc c'est forcément celui qu'ils vont se commander. Donc aussi, ici à l'atelier, en échangeant avec les gens, en ayant nos portes ouvertes, on va aussi voir la tradition évoluer, pouvoir rester en contact avec ces gens pour qui le maquila est important. Et nous, c'est pour ça qu'on fait ce métier. C'est pour que cette tradition, elle reste vivante. Hartzen dugulako plaka bat, izaten alda zilagazkoa, izaten alda alpaka, alpaka da maixort, izaten alda, eta gero hartzen dugu, badugu hola, holako hemen eginak horiek denak, Ederrak dira. Hori ederrak, ba. Eta hartzen dugu hola, tak, eta gero eten dugu hola, hiru aldiz, Eta gero, pikatzen dugu, la. Tak, eta gero, itzulkatzen dugu hori, tribule batzuetan, hola. Itzultzen, eta gero, sudatzen dugu, tximunekin dugu bezala. Egiten ditut gehiago ohorezko makilakola. Eta barnean badute gero, hori egin behar dut oino, puntia behar den bezala. Hau ahma, zinez. Bai, azken denboran egiten dugu puntia ongi, zenta ez golpatzeko egitean bizten da. Iratzea beti ematen dugu, zenta pixkat gure egia lagozor, lare eta sororen zenboloa bezala ematen dugu beti. Iratza eta lauburua, eskolegian eren piskatzen buloa. Eta gero ematen dugu bakotxaren izena eta apelidua. Eta gero ematen dugu lehenda bat, eta hori klientak du hautatzen. Edo zerbit eskertzeko, edo gogoratzeko, eta
hori ematen du, nahi duen leyenda ematen du, baina beti euskaraz. Beti euskaraz, guk beti pasten dugu euskaraz. Izaten alda txinokoa edo amerikanoa edo nahi duena, baina guk beti hori euskaraz egiten du. Zigarren urtean, arte maisu gisa ezagutua izan zira. Guti zirezte, pentsatzen dut ohore bat zuretzako, eta ezagupen bat... Bistan da, bai, ezagutza, bai, goso da, bueno, niretzat, baina ekipa guzietzat eta familiarentzat, bai, ohore handian ikuste, baina tituluaren baina gehiago, zen transmisioko protokolo bat, Lizarekin hasi duguna, eta hori da interesanta, nik uste gure etxean beti transmisioa naturalki izan pastu da, Liza eta baina da zazpi trainoraten generazioan bai. Pasatuak hemen eta beti pastu da gure egiteko manera eta orai ere Lizarekin izanen da transmisioko protokol bat eta hori da interesanta bai. Opa, Mai! Opa, Iane! Lantaran, beti bai. Bezala! Berda! Zer egiten ari zera beraz, fase untan? Be, nik larrua egiten dut. Eta hor, adi naiz bukatzen. Josi behar baita, ara. Ere larrua? Bai, inguru guzia hor, berda Josi. Hori egin dut, eta orain bukatzen dut. Eta gero, ebe... Bede gura ukanen du. Eta hori da, makilan gainean duzun gauza. Ara. Zu, asin zinen, oai dela, ogei urte. Ogei urte, bai, hola, bai. Eta nola gertatu zen, nola sartu zinen etxeak? Ba, deia ezagutzen nuen, nik hemen, makila entzierbergera, bon, errikoa naiz, ere. Eta du ginen, hola, pixka bat jostatzen, eta, bon. Eta egun batez, pasatu naiz hemen, eta Charles, mengo nausia, ateratu da, eta agurtu nau, eta banuen ere xakur tipi bat, eta xakur hori zen enjezki. Beraz, biziki eder atxeman du, mintzatu gira pixka bat hor, eta gero, ebe, ala, galdein daut, zer egiten duzu, eta nik, bon, sekatzen nuen lana ere, eta, bon, gero, nik maiten nuen muitzia ere, eta egurra ere ezagutzen nuen pixka bat, eta berak erran dit, bon, nik sekatzen dut ere norbait, hola, fen lan desberdinan, eta hola sartu naiz hemen, eta hasi naiz gurrak eta garbitzen, eta hori guzia, gero ikasi nau eta larrua, beraz maite dut ere, eta gero jendekin, eta hola, pitxaka, behala, orain pixka bat dena egiten dut. Eta partu, fin, hainitz, larrua orain. Aldiz, marxin batean. Bon. Usina hati eran haute, behartu trolako milaka egin. Eta denak berdinak die, eta hanaiden gaizo motikoak lanean, harrek ez dakien ointzataine lanean. Eta harren placer guzia, ene bostuko galduia da. Harren galtzen du placerua. Gu giten du laik lan bat, ez du sekula merdiniten. Leheni, ba, akiu nointzat haigien lanean. Eta hori da gauza, eta importantena, ean nointzat haigien lanean. Eta harren gostua, harrekin diskutan aizanta, eleketa aizanta. Harrek erraten dutzu, olakoa nahi dut, eta hola nahi nuke, eta... Bo, ordean ikte duzu, lanean hasten zilaik, jende hua, zube, kasuna hua, zu gogoa. Eta harri plazeriteko ikte duzu lana. Egun batez makila bilakatuko den makila bat eskutan. Plazer dut zuri Charlene etxean ongi etorria maitea beraz Pantxoa. Zeren eta maiz gertatzen den bezalaxe eskualegian kantuak badira gure gaien ilustratzeko. Ordean egilea Lafitte, Pierre Lafitte kalongia zen
Eta beraz, liburuska tipi bada 25 bat kantu badira barnean, eta horien artean beraz, bada nere makina famatua. Hauxe, ezagutzen duzun kantua? Ja, egon guztiz eta hori aldiz, 30 aldiz, 40 aldiz, pasatzen da. Eta kantu goi, soroa erri da da. Eta gofanotan sartzen izan eta jendeako argabe, eta nik emaite ototak giletik. Zenak da egitzultzen dira. Begistatua nuen aspaldi mendian, mizpirondo esusen bat sasien erdian, haunditzeratutzi dut eta arekila, aurten egin duten eskualdun makila, tra-la-la-la-la, tra-la-la-la-la, aurten egin duten eskualdun makila. Bi erroden gainian joaiten ez ikasi, burdin bidetan aldi sabelan nahasi, baina nundu karrosa, nundu beribila, oinez beti banoa eskuan makila, tra-la-lai-lai-lai, tra-la-lai-lai-lai, oinez beti banoa eskuan makila. Gero zeruetako mendi ederretan, eta hedoietako izar txurietan, jenkoaren alkitik ahan urbil urbila, ibiliko naiz lerden eskuan makila, tra-la-lai-lai-lai, tra-la-lai-lai-lai, ibiliko naiz lerden eskuan makila. Ahuhu, biba artistak! Eta guantxe, zure lagun handi batzen gana joaten gira. Tot. Pampi, agur! Egunon, bikote, ze plazera, xal. Zure herrian, zure herrian, bai. Eta hainbeste horroitzapen guelkarrekin, Montevideo, irurgoita malauian. Eta goi txapeldun, han izan ginen. Ni pilotari eta zu entrenatzaile ona. Nire bigarren aita. Hortan, emezortzi urte nituen. Eta behar nuen, zu bezalako maixu bat. Hau da, gehiagi edo sobera ez dakiguna, eta zu trebezailea, entrenatzailea izan zerea, pilotari handia, ere, eta... Handia, nik hor sortuan ez, pilota plazan, eta hamalau amortzotretan hartzen itzen eta amator hoenekin eta desafiotan eta hola eta gero emeki eta hasen itzen Espainian izan paltxo batean eta gero plaza berrin izan delaik selezioneko partidak denak idakotzi eta eniz izan eta hartua zen hartzen benitzen Espainian. Eta, Charles, gaiten duzu, plazan tigre bat edo lehoin bat zinela, borrokalaria, baina beti gazteekin eta trebatzen zituenekin, zuk nahi zenuen, zu baino... Hobioa izan. Hobioa izaitia. Xavier, retegi ere bai. Retegi piskatula, zen eta uatzen, eta nire kursi batekin, erbiti. Kursinaik nik emanen eroen gibilian, ez eta aitzinean behar da egne, salu, eta oizio mutiko azkarra, mutiko... Begi hona zuen, Charlotte, besteko bian aurrelaria izain zen, oatzeari, begi hona zuen orteko. Bada zure bizitzan, Charles, noski pilota zaletasuna, makila ogibidea izan duzu eta maite duzu ofizioa, sendia, familia maite izan duzu. Baina egan dauta zuere bai, zinez maite duzuna dela eskualegia, zure baitan dena, egin duzun guztia eskualegiaren dako. Eskualdunek pasatutuzte eta gerlari handienak beren buruan gainetik. Eta gu gelditu gira beti eskoldun. Hori da gauza ikedegena eta atxiki behar dena.
Eskola beraz? Eskola, eskola. Eskola, lenguaia eta gure oidurak. Familian eta almodio espeziala badu. Baita kantu poni bat bada. Zer izaiteke Euskal Herria pilotari gabe. Zer izaiteke Euskal Herria makilari gabe. Mil esker, Pampi, mil esker. Charles, mil esker zure familia eta hemen diren langile guztiak eta nola zez Pantsoa zeinek kantu eder bat ere eskaini daukun. Laster arte, anartean ongi bizi, izan untxa, adio.